Kaixo, hemen daukazue gaur, ipuintxo bat zuen etxeetaraino iristeko esperantza horrekin. Arraroa da, ze ipuiak normalean taldean kontatzen dira, tribuan, gaur hau izango da, eta egun batzu ez behintzat hau izango da gure tribua, etxetik etxera, saloitik saloira, berriako aretotik aretora. Ipuin honek kontatzen du, aspaldiko urtetan, herriko zaharrenek kontatzen dutela, udazkenarekin batera iritsi zela zaldun bat herri hartara. Herriaren kanpoaldean bazeuden baratze batzuk eta bertan zegoen neska gazte bat lanean. Zalduna neskaren pareraino iritsi zanean zalditik jetxi, neskaren gana gerturatu. Gerrian zeraman urrezko labana atera, neskatxari lepoan jarrit esan zion, emaizkidazu esan dituzun azken hiru hitzak. Maite zaitut lastana. Hiru hitz horiek ziren goizero neskatxa hark etxetik irten baino lehen bere maiteari esaten zizkion hiru hitzak. Maite zaitut lastana. Hiru hitzak neskak barruan zebilzkin bueltaka eta bueltaka. Eta azkenerako urrezko labanaren punta eztarrian nabaritzen zuen bitartean, maite zaitut lastana, hiru hitzak eman behar izan zizkion zaldunari. Zaldunak lepotik zintzilik zeraman zorroan sartu zituen hiru hitzak. Buelte ardia eman, salto batez zaldi gainera igo eta bere bidea jarraitu zuen. Herriko plazaraino iritsi zen. Plazan, Bizenta emaginaren etxearen atean utzi zuen zaldia zintzilik. Igo zituen Bizentaren etxerainoko eskilerak ostiko batez bota zuen atea behera. Bizentaren parean jarri zen. Gerrian zeraman urrezko labana atera. Bizentari sabelean jarrit esan zion. Emaizkidazu azkenengo astean esan dituzun hitz guztiak, baina emateko! Eta Bizentak, banan, azkenengo astean esan zituen hitz guztiak eman behar izan zizkion zaldunari. Honek, lepotik zintzilik zeraman zorroan sartu zituen Bizentaren hitz guztiak. Bukatu zuenean, buelte erdia eman, Bizentaren etxetik irten, bere zaldi gainera salto batez igo, eta bidean aurrera jarraitu zuen eskolaraino. Zaldunura lapurra zen, hitzen lapurra. Herri hartara bertako herriskako hitzak lapurtzera joana zen. Eskolako atera iritsi zenean, han itxoin zuen, aur guztiak etxera noiz joango. Eta eskola utxik gelditu zenean, eskola barrura sartu zen. Antzegoen maistra, bere ondora gerturatu, gerrian zintzilik zeraman urrezko laban atera, maistrari bihotzean jarrit esan zion, emaizkidazu azkenengo urtean esan dituzun hitz guztiak, baina emateko! Eta irakasleak, maistrak, banan, azkenengo urtean esan zituen hitz guztiak eman behar izan zizkion hitzen lapurrari. Tarte bat behar izan zuen honek, lepotik zintzilik zeraman zorroan hitz guzti horiek sartzeko. Eta bukatu zuenean, buelte ardia eman, eskolatik irten, salto batez zaldi gainera igo, eta herriskatik alde egin zuen. Eta herri hartan antxe gelditu ziren, apenas elkarrekin komunikatzeko hitz apur batzuek besterik ez zitzaizkien gelditu. Eta hasieran erabiltzen zituzten egia esan, baina bukaerarako herri hartan isiltasuna egin zen nagusi. Eta pasa ziren asteak, eta pasa ziren hilabeteak, eta pasa ziren urteak. Eta uda sargoriko goiz baten, neskatxa bat esnatu zen, bere aur jaio berriaren negarrak esnatu zuten. Joan zen neska gazte hau aurraren zehaskaraino, hartu zuen besotan aurra. Eta joan zen bere etxeko leio ondora, ireki, eta bertatik zer sartzen zen goizeko brisak seme txikia goxatuko zuelakoan, eta han, leioaren ondoan, bere seme jaio berriari bularra ematen hasi zen.
Eta han horretan zegoela, aspaldi aspaldiko urtetan, bere amak abesten zion doinu bat etorri zitzaion Espainetara. Eta antxe gelditu zen, neska gaztea, leio ondoan bere seme txikiari bularra ematen. Urrengo egunean ere gauza bera egin zuen, goizean goiz, bere seme jaio berria besotan hartu, leioa ireki, eta leioaren ondoan bularra ematen hasi zitzaion. Baina momentu hartan, ondoko etxeko leiotik entzun zuen, loa, loa, ma, susta. Tandoko leiotik, aita gaiztoa tabernan data. Ondoko leiotik, ama bitorin aztuta. Eta banan, banan, goiz hartan, herri hartako leio guztietatik, berriro ere, hitzak irtetzen hasi ziren. Eta igande hartan arratsaldean, aurretik beste inorekin ezer hitz egin gabe, aspaldiko urtetan herri hartan ohitura zena berreskuratu zuten. Izan ere, aspaldian herri hartan ohitura zuten, igande arratsaldetan, etxeko lan guztiak bukatu ondoren, herri hartako guztiak plazan elkartzea. Eta plazan elkartzen zirenean, herriko emakume zaharrena historia bat kontatzen hasten zen. Eta emakume zaharraren ondoren, herrian nahi zuen beste guztiak kontatzen zuen bere historia, bere olerkia, bere pasadizoa, bere asmakizuna, bere bertsoa. Eta horrela igartzen zuten arratsalde osoa herri hartan plazan elkarrekin. Eta esan bezala, igande arratsalde hartan ere berdin egin zuten. Herriko guztiak plazan elkartu ziren. Eta emakume zaharrena bere historia kontatzen hasi zen. Eta han, urrutian ez dakigu oso ondo non, baina hitzen lapurra konturatu zen. Bere lapurtutako hitzen zorroa, gero eta txikiagoa egiten ari zela. Eta hala, bi aldiz pentsatu gabe, bere txedik irten, zaldi gainera igo, eta herri hartara abiatu zen. Plazan aurkitu zituen guztiak, eta gerturatu zen neska gazte batengana. Seme jaio berria besotan zeraman neska gazte batengana gerturatu eta esan zion. Emaizkidazu, esan dituzun azken hitzak! Ezin dut, erantzun zuen neskak. Ez dira nireak, nire seme txikiarenak dira. Eta orduan lapurrak buelta erdia eman, eta emakume zaharraren gana joan zen da esan zion, emaizkidazu esan dituzun azken hitzak! Ezin dut, esan zuen emazteak. Ez dira nireak, herriarenak dira. Eta hitz horiek esan da, emakume zaharrau, bere historia kontatzen jarraitu zuen emakume honek. Eta kontatu zuen, aspaldiko urtetan, udazkenarekin batera, herri hartara, zaldun bat iritsi zela. Itzen lapurra zela zaldunora, eta nola lapurtu zizkien herriko haiei, elkar maitatzeko, sendatzeko, eta ikasteko hitzak. Eta nola gelditu zen herri guztia mutu. Baina jarraitu zuen bere historia kontatzen, eta jarraitu zuen kontatzen, lapurrura, igande arratsalde batez, herri hartara joan zela. Eta bertan, aur jaio berri bat besotan zeukan neskatxa gazte bat, lapurraren gana gerturatu, gerrian zeraman urrezko labana atera, eta mingaina, zast! Nola moztu zion itzen lapurrari. Sekula santan, inoiz gehiago, lapurtutako hitzak erabiltzeko aukerarik etzezan, euki. Itzen lapurrak historia hori entzun zuenean bapatean, eraman zuen bere eskua gerrira. Eta konturatu zen, urrezko labana falta zitzaiola. Eta begiratu zuen plazara eta ikusi zituen, plazako guztiak berari
begira begira, torduan, hiru urrats eman zituen atzeraka, salto batez bere zaldi gainera igo, eta ospa egin zuen, herri hartatik, sekula santan gehiago bertara ez itzultzeko. Eta esaten dute, historia hau berau dela, emakume zaharrenak herrixka hartan, igande arratsaldetan lehengo kontatzen duen historia. Herri guztiak jakin dezan, herri guztiak inoiz ahaztu ez dezan. Noizbait, izan zela egun bat, beraiek hitzak galdu zituztenak, hitzak lapurtu zizkietenak, elkar maitatzeko, sendatzeko eta ikasteko hitzik gabe gelditu zirena. Baina batez ere, historia hau kontatzen du emakume zaharrenak, jakiteko, herri osoak inoiz ahaztu ez dezan, emakumeei hitza lapurtu ezkero, herri osoa gelditzen dela, mutu. Eta orain normalean, keinu bat egiten dut buruarekin, eta txalo jotzen diate, haber? Bai, eskerrik asko. Nire ipuin kontalari lagun batek, Felix Salbok, esaten du, behin galdetu zidan, zer gertatuko te litzaken? Mundu osoko oheak elkartuko bagenitu. Baina ez nire herriko oheak bakarrik, edo ez zure herriko oheak bakarrik, ez. Zer gertatuko litzaken? Mundu oso-osoko oheak bata bestearen ondoan jarriko bagenitu. Egia esan, hirugarren gerra mundiala esaten du Felixek. Hirugarren gerra mundiala sortuko litzakela, almoden kuxinen gerra mundiala. Segurazki etxe batean baino gehiago egun hauetan gertatuko ziren horrelako gerrak, ezta? Baina horixe, mundu osoko oheak bata bestearen ondoan jarriko bagenitu, orduan, ikusiko genuke badaudela ohe batzuk altuak direnak, ipuin zaharretan azaltzen diren printzesen oheak bezala. Eta konturatuko ginake badaudela beste ohe batzuk baju-bajuak, zubien azpietan lo egiten dutenen oheak bezalakoak. Ikusiko genuke badaudela ohe batzuk bigun-bigunak direnak, udaberriko lainoak bezain bigunak, eta beste ohe batzuk gogor-gogorrak direla, lurreko kartoietan lo egiten dutenen oheak bezala. Konturatuko ginake badaudela ohe batzuk haundi-haundiak direnak, bertan galtzeko moduko haundiak oheak, eta konturatuko ginake beste ohe batzuk badaudela txiki-txikiak, familia bereko 7 pertsonak ohe berean loin beharko luketelako. Ikusiko genuke badaudela ohe batzuk gozo-gozoak, amonaren magala bezain gozoak. Eta badaudela beste batzuk hotzak, ospitaletako edo kartzeletako oheak bezain hotzak. Baina mundu osoko oheak bata bestearen ondoan jarriko bagenitu, konturatuko ginake mundu osoak eukiko lukela nun lo egin. Nun lo egin eta ametxe. Ametxe egin, zer gertatuko litzakeen munduko eltze guztiak elkartuko bagenitu. Eta orain berriro ere, buruarekin horrela egingo nuke, eta txalo joko lidake norbaitek. Mila esker, onaino txe nire tarte hau. Orain tokatzen zaigu etxeetan egotea eta etxeetatik kontatzea eta kantatzea. Baina mesedez, tarte guzti hau bukatzen denean, joan gaitezen kontzertuetara, joan gaitezen artea egiten duten guzti hoien arteaz gozatzera. Tarte horretan hemen jarraituko dugu gure etxeko saloian. Eskerrik asko.